Kaixo guztioi eta ongietorriak izan zaitezte aurkezpen honetara, izan ere, datorren larun batean, uztailaren 5an, Ordiziako Altamira estadioan bederatzigarren Ordizia mitin Jose Antonio Peña nazioarteko oroimenezko hori berriz ere ospatuko da. Txindoki Grupo Jaso Atletismo taldeak antolatua, aurtengo edizioak lehiaketaren kalitatearen aldeko apustu hori baieztatu du. Izan ere, aurten World Athletics Continental Tour brontze mailara salto edo jauzi egin du probak, eta kategoria horren barruan esan genezake sari handiagorekin eta ranking puntu gehiagorekin datorrela mitin hau. Kalitatezko jauzi honek zer suposatzen duen eta larun bat honetako ekitaldiak zer berri ekarriko duen argitzeko aurkezpen honetan gonbidatu hauexek ditugu. Txindoki Atletismo Klubaren izenean, bere presidentea Eneko Agirrezabal, kaixo Eneko, bere eskubitara Adur Ezenarro, Ordiziako alkatea, kaixo Adur, honen eskubitara Josean Aparizio, Laboral Kutxako zonaburua ere, gurekin, kaixo, eta Beasaingo alkatea, Leire Artola ere, proba honen laguntzaile eta babesle gisa. Eta bueno, lehenik eta behin, Eneko Agirrezabal, aurkezpen honi hasiera emateko, esan dugu 9. edizioa, World Athletics Continental Tour brontze edo C mailan kokatzen dela orain Ordiziako mitina. Estatu mailan, esan genezake, 3. garrantzitsuena dela, zilarrezko mailan dauden Madrilgo eta Tenerifekoaren atzetik. Nola gertatu da, has gaitezen batez ere, hasieratik, nola gertatu den jauzi hau, zer suposatzen duen klubarentzat, Txindokirentzat, eta zertan nabarituko den maila igoera, hau, ze esan dugu, kalitatea, eta beste hainbat aspektu ere barneratuko direla proba honetan, ez? Inklusioa, kirol egokitua ere izango da, tokiko atletek ere parte hartzeko aukera izango dute, zer berrikuntza datoz 9. edizio honetan azken finean? Bai, kaixo, bai, zuk esan bezala lehenengo aldiz, brontze kategoria horretan egongo geha aurten, 2022an nazioarteko maila lortu gendun, 22, 23, 24an maila hortan egon geha, eta aurten pauso bat gorago ematea erabaki gendun. C kategoria ditzen zaien hortan, daudezuk esan bezala Madriden eta Tenerifen Espainia mailan 2 mitin gure gainetik, baina justu gure kategoriako bakarra gea. Orduan horrek suposatzen do erronka handi bat, eta bestetik ja nabaritu dugu atleten aldetik interes handiago bat gure mitinera etortzeko. Orduan, iazkoarekin konparatuz, ikusten ari gea, maila altuagoa izango dela, bereziki erdi maila edo maila altuko atleta bastante gehiago izango ditugula. Baliteke iaz proba bakoitzean atleta oso on bat izatea, baina aurten proba bakoitzean 3, 4, 5 edo gehiago edukiko ditugu. 10. urteaz, orain 10 urte hasi ginen, justu 10 urte beteko dira lehenengo edizioa egin genunetik. Eta hori, ea dena ondo ateratzen zaigun. Probak izango ditugu, iazko antzeko probak izango dira, 100 metro, 200 metro, 800 metro eta 1500 metro bai neska eta bai mutiletan. Gero nesketan luzera eta pertiga jauziak edukiko ditugu, eta mutiletan 110 esiak eta pixu jaurtiketa. Aurten berritasun bezala, erabaki dugu bertako atletei aukera emateko 200 metro, 800 metro eta 1500 metroko probak ere jartzea, mitinaren hasieran, mitina 6:30 hasiko dira probak, bertako entzako probak izango dira lehenengo, eta gero hasiko dira beste probak. Nahi genuen pixka bat, ikusten genuen bertako atletak aukerai gabe gelditzen ziela, askotan maila oso altuko jendea datorrenez, bertakoak ezin zutela parte hartu eta interesgarria dela berai ere aukera hori ematea. Gero, berritasun bezala aurten edukiko dugu kirole egokituko 100 metroko proba. Hori ere interesgarria iruditzen zitzaigun, desgaitasunen badaukaten atletek parte hartzeko, lehen ikusi izan dugu, Bilbon egiten zen, eta politia izan zitekeela, orduan 100 metroko proba bat izango dugu. Eta gero iaz bezala, eta urtero egiten dugun bezala, aurrentzako probak izango ditugu baita, Benjamin eta Levi mailetan,
abiadura probak eta 500 metroko proba bat. Orduan, gutxi gora bera hori da egitura orokorra. Gero, atletak, bueno, orokorrean lehen esan bezala, igoera handia, eskaeratan edukiko dugu igoera handia, datuak ikusita, gutxi gora bera, 30 atleta, olimpiar jokoetan egondako 30 bat atleta etorriko dira. 38, oraintxe dauzkagu 38 herrialde desberdinetako atletak, eta 112 atleta atzerritar inguru. Hortaz, horrek, suposatzen duen erronka handia da, baina ematen digun oihartzuna ere nik uste eta handia izango dela, eta horrek erakusten du ze interes sortu duen proba honek. Gero izarrak aipatzeko, ze izarra edukiko ditugun, bereziki lehenengoan ikuste eta Asier Martínez, Nafarra, 110 esietan, munduko txapelketan brontzea lortutako atleta da, eta Europako txapeldun izandakoa. Eta nik uste oraintxe atletismoan Euskal Herri mailan dagoen izarra handiena bera dela. Justu orain dela gutxi marka oso naginda da, orduan formaz ondo dago eta ea emaitza bat lortu dezaken. Eta bestean neskei dagokienez, nik uste Fatima Diame, luzera jauziko jauzilaria, Espainiarra, hau ere munduko txapelketan, pista estalian 3. bi aldiz izan dana, eta nik uste oraintxe Espainiako atletismoko izarretako bat dena. Eta gero proba guztietan dauzkagu norbait ezaguna, 100 metroetan britainiar bat etorriko da 10 segundutik jetxi berri duena, 9:85 egin duena, eta ikusiko dugu lehenengo aldiz, Gipuzkoan, Euskal Herrian ez dakit, baina Gipuzkoan mintzat ez omen da inoiz jetxi 10 segundutik, 100 metrotan, hortaz zea posible dan, hori. Gero 200 metrotan onena Elian Larregin Argentinarra, adibidez, 45 segundu azpitiko marka daukana. 800 metrotan bat 45 azpiko atletak badauzkagu, ea lortzen dugun marka horren inguruan ibiltzea. 1500ean izarran ikustet Ignacio Fontes Espainiarra izango dela. Hau momentu hontan Espainiako 2. marka honena da, aurtengo 2. marka honena, eta Espainian medio fondoko izarretako bat. Pisu jaurtiketan iazko Espainiako rankineko 3 honenak edukiko ditugu. Eta gero nesketan 100 metroan Maribel Pérez, ontxe Espainiako onena dena, onena, 2. onena dena 100 metroan. 200 metroan 50 segundu azpiko 2 atleta edukiko ditugu, ja maila oso altua da hori. 800 metrotan 2 minutu azpiko kubatar bat izango dugu, beste kolombiar oson bat ere bai, 1500ean txekiar neska bat eta espainiar bat baita maila honekoak. Luzera jauzian lehen aipatu dut Fatima Diame, baina hemen nik uste mitin guztiko proba honenetako bat izango dela neskan luzera jauzia. Bertan izango dira Ebelis Beiga Portugaldarra, Letizia Oro Brasildarra, aurretik aipatutako Fatima Diame, eta baita Euskal Atletak aipatzeko Irati Mitxelena Donostiarra. Baita nesketan Euskal Atleta onena nik uste momentu honetan. Eta gero Pertiga jauzian Virginia Eskardatzan Italiarra. Hori dira momentu honetan dauzkagun atleta honenak. Bueno, izen eta izar handien dantza eta ikusmina eta interesa piztuko duten atleta esanguratsuenak bai estatu mailan eta nazioarte mailan ere bai izango dira guzti horiek. Bigarren galdera bat ere bai eneko pixka bat aurreratzeagatik larun bat honetako egitaraua noiz hasiko den jaialdi azkenean, ze hau kirolaren jaialdi nagusi bat izango da, zerbait aurreratzerik badugu ordutegi horren inguruan? Bai, bertakoen probak 6 eta 25 hasiko dira, aurren probak eta kirolegokituak 7 inguruan, eta mitineko proba nagusiak 7:30 inguruan hasiko dira, 7 eta 25 edo. Eta gero mitineko finalak eta izango direnak 9:00 aurrea. Garrantzitsuenak edo 9:00 aurrea izango dira. 9:00 10:30 arte. Bueno, hortxe uzten dugu, orain arteko informazio hori, ze beste gonbidatu batzuk ere badauzkagu hemen aurkezpen honetan eta beraien ikuspegia ere jakin nahi dugu, esaterako Ordiziako alkatearena, Duro Ezenarro, kaixo? Kaixo, egunon. Bueno, honek, jauzi honek, ze azken finean aurtengo
behar bada, izenburu nagusiena da, mitinak eman duen jauzi bai kualitatiboa eta baita ere kuantitatiboa. Zer suposatzen duen ordiziarentzat eta zuentzat, udalarentzat? Bueno, nik uste, ordiziarentzat sekulako harrotasuna, ez? Hasteko denak dakigu, horrelako zerbait ez da aurtengo bakarrik, baizik eta ibilbide bada. Badakigu eta konstiente gea urtez urte zenbat kostatzen dan edo zein horrelako ekimen lehiaketa xumetea baldin bada asko kostatzen da olako bat, ez? Gain jartzen doaz zaitasunak. Orduan nik uste harrotasuna handi bat dela, azkenen lantalde potente bat dagolako eta konstiente izan behar gea, hemen lan voluntario asko dagola, pasio asko dagola, eta bizi ditugun garaioetan geroz eta zailagoa da, ez? Orduan nik uste harrotasuna zentzu hortan nabarmena dela. Harrotasuna baita ere askotan urtean zehar urteak egun asko ditu, baina olako egun espezialetan baita jabetzen gehalako daukagun kasu hontan edo azpiegiturez edo kirol instalazioez, ez? Nik uste baita, Gipuzkoan ez daude hainbeste leku horrelako mitin bat egin alizateko aukera izango luketenak, eta nik uste hori hamarkada luzetako, aspaldi hasi izan nik uste ordiziaren bilakaera zentzu hortan, jarraipena izan duen lan baten emaitza badala, eta orduan nik uste harrotasuna zentzu hortan ere bai. Eta, bukatzeko baita ere, udalarentzat ere bada, ez, esfortzu ekonomiko bat. Esfortzu ekonomikoa zitzaiten egaren, beti bereizten ditugu gastu eta inbertsioen artean, ez? Eta, nik uste kasu honetan etorkizunera begira, kirolera eta atletismora eta herrira begira, nik uste horrelako ekimenak inbertsioen kajoian sartu behar ditugula, ez? Ze azkenan esfortzu ekonomikoa bada, noski, baina nik uste honek gero soka luzea ekar dezakela herri mailako 364 gainerako beste egun horietan, batez ere atletismoan ekarri dezaken ondoriotan. Hori da, azken finean nola eragiten duen, ez da? Honelako proba batek herrian egunerokoan, ze asteburu hau, ostiraletik hasita, ordizian atletismoa biziko da? Bai, hori da, eta nik uste, hortan ere dena konstientea, ez? Bizi degun garaiotan aipatuko dut, ez? Futbolaren monopolioa kirol munduan izugarria da. Zorionez, nik uste ordizin gainerako beste kirol asko eta oso indartsu ditugula, eta honen eragina nik uste herri mailan zentzurtan horregatik izugarria dela. Ezeneko gaipatzen zuen, txikiek parte hartzen dute, aurten bertako beste gainerakoan olako, ez, nazioarteko lehiaketa baten parte hartzea zaila izango luketen bertako atletek ere parte hartuko dute, ez? Eta nik uste hori dela garrantzitsuna, ez? Kombinazio hori, arrobiarekin urte guztian lan egin behar da, txindokik lan egiten du, baina nik uste motivazio bezala, ez? Ordizin gaina nahiko ohikoa da, beste kirol esparrutan ere eta emaitza osonak eman ditu, izarrak bertatik bertara ikusteko aukera hori, eta izar horiekin, estadioak izan olimpikotik eta izan handienetara, denak neurri berdina dituzte eta dimentsio berdina dituzte, ez? Markak egin daitezke leku guztietan. Orduan, bertara ekartzea nazioarteko edo izar bezala ditugun kirolari horiek, eta kirolari horiekin partekatzea pista, ez? Pista berdinean bai ume txiki hauek, baina baita ere bertako atetek nik uste konpetitzea, iruditzen zait motivazio mailan eta arrobiarentzat sortzen dune auspo hori izugarria dela, ez? Horrek baita ere azpimarratu behar dago urte guztian egiten dan lana arrobiarekin, ez? Eta nik uste hori azpimarratuko nukela, mitina lan asko ematen du eta egun bateko lore bikaina da, baina hemen urte guztiko lana dago, eta bien kombinazioa nik uste dela benetan azpimarratzekoa. Eta, geroz eta zailagoa dagoen aurrak eta nerabeak kirola erakartzeko lan handi hortan, ustet mitina bezalako proba bat ordizian egiteak, motivazio asko piztu ditzazkela gazte eta umen artean, jauzi egiteko kirolera eta kasu honetan atletismora. Halaxe da, eta horrelako ekitaldi batek ere horretarako balio du nazioarte mailako atletak bertatik bertara herrian bertan ikustea ere ordizia ziur gaude atletismoz jantziko dela, baina txindoki atletismo taldeak ez du bakarrik eragina ordizian, bai eta eskualdean ere bai, Goierrin ere bai, beste gainontzeko herrietan, eta horren adibide da Beasaingo udalak ere hasieratik ordiziako mitin honi eskaintzen dion babesa eta laguntza, eta bilbide eta jauzi horretan ere aurten Beasaingo udalak jarraitzen du,
eta horretan ere laguntzen jarraituko du. Kaixo, Leire Artola Beasaingo alkatea. Kaixo, bai, egun on guztioi. Bai, esan bezala ez, azkenean Beasaingo udalarentzat estrategikoa da kirolaren sustapena, eta zentzu horretan, ez, hemen aipatu da ez, txindoki atletismo taldeak, herrian ordizian gain eskualdean ere badauka bere egitekoa, eta zer gutxiago ez, kirolak duen onura, kirolak suposatzen duen guztia sustatzea baino ez. Beti aipatzen dugu, guk Beasaindar edo herritarren ongizate integrala nahi dugula, eta ongizate integral horretan kirolak ere zeresan handia du. Zentzu horretan, aipatu da, ez, jauzi kuantitatibo eta kualitatiboa eman du aurtengoan, mitin honek, eta, gu ere jauzi horretan beti izan gera nolabait txindoki atletismo taldearekin eskutik jungera, bai, urtean zer antolatu dituzten ekitaldi guztietan, bai mitinean ere, eta hontan ere bidelagun izango gaituzue. Ordiziako mitin honetako proba emblematikoenak, 1500 metroko fondo erdiko proba horrek Beasaingo udala saria eramaten du. Ze balio erantzi eskaintzen dio Beasaingo udalari? Bai, Beasaingo udalak babes zuzena eta ikusgarritasun estrategikoa ematen dio, ez? Behar bada, aipatu dezun 1500 metrotako proba emblematiko hortan, ez? Zentzu horretan, proba horretako bi kategoriak lagunduaz, atletismoarekin duen konpromisoa eta berdintasunarekin duen konpromisoa berresten du, ez? Eta, aipatu da hemen, ez? Azkenean, txindoki atletismo taldeak, berdintasuna, inklusioa, kalitatea eta finean, ez? Atletismoaren sustapena bermatzen ditu edo sustatzen ditu, eta guk ere hori sustatza dugu gure helburuen artean, bat egiten dugulako beraien helburuekin, eta orain arte egon gehan bezala ez, bere neurrian, Beasainei tokatzen zaion bezala, laguntza eskaintzen diegu mitin honen antolakuntzan. Eskerrik asko, Leire. Proba iragartzen duen bideoari paso eman aurretik, beste babesle ofizial den Laboral Kutxako ordezkaria ere agurtu behar dugu. Kaixo, Joxan? Egunon. Joxan Aparizio Laboral Kutxako zonaburua da, eta Laboral Kutxarentzako ere datorren uztailaren bostean, ordizian ospatuko den, jokatuko den mitin honek zer suposatzen du Laboral Kutxarentzat? Guretzako importantea da, ez? Guk, entidade bezala gure propositoren bila gabiltza ez, eta badaukagu proposito gabiltza ez, badakigu zein den gure propositoa noski, eta, gure propositoa da komunitate oparoagoak, berdintasunean oinarriturik, eta jasangarriagoak erikaitzea da, ez? Eta gero balore kooperatibo solidarioak bultzatuz, bai? Orduan, hau dana, nik uste, honekin bat datorrela, ez? Ongizateare bai hor dago, eta ongizatea zaindu behar dugu, arlo guztietan, eta bertako kirola sustatzea lagunduko digu, lagunduko du gizartea jasangarria osatea ere bai, osasunean bai, baita ere, neko komentatu duen bezala, berdintasuna bultzatzen da proba honetan arlo guztietan, eta guretzako ere bai hori balore oso importantea da, eta bertako kirolariak nazioarteko maila daukaten kirolarekin bat parte hartzea, oso aberesgarriak uste dugu ere bai, ez? Eta beti ere, txindoki elkartearen eskutik jutea guretzako importantea da. Nik uste ari dialako lan bikain bat egiten, proba hau gero eta importanteagoa da, eta guretzako hemen egotea oso importantea da. Zuek egunerokoan duzu harremana bezeroekin, bulegoetan langileekin, atletismoarekin eta balore hauekin duzuen lotura ikusita, nola somatzen duzue giro hau kirolarekiko, atletismoarekiko giro hau eskualde mailan, harreman zuzen horretan eta zuek langileen artean nola somatzen duzue? Lehenik eta ben gure entidad de kredito kooperatibo genean, gure etekinaren zatitxo bat, hortarako ekintzetara bideratu behar dugu, bai. Eta, somatze dugu gure langileekin batez ere, egu harremana oso zuzena daukago eta bezeroekin ere bai, saiatzen geha olako ekintzak komunikatzen, bai, ze gauzak egin behar dira,
importantea da, oso importantea ikia, baina gero komunikatzea ere bai, ez? Eta, bueno, gure sare internoan komunikatze dugu, bai? Eta gero gure bezero ere bai, saiatzea komunikatzen eta gizarteratzen ere bai, ez? Plazaratzen. Orduan, nola ikuste dugu gure parte hartze, hemen komunikazio aldetik, oso argi ikuste dugu, komunikazioa ailegatzen den lekutera ailegatzen dela, badakigu hain sobre exceso de oferta badukagula komunikazioan, baina gure valorazioa zentzu hortan oso nada, ze badakigu oso ekintza importantea da atletismo munduan Espainia mailan eta nazioarteko mailan ere bai, ez? Eta horregatik pozik hartze dugu. Eta gero bestaldere, holako guk urtean zehar 550 parte hartze dazkagu urtean, eta biduntatik gure propositoarekin bat datozen ekintzarekin parte hartu behar du, eta hau haietako bada zalantzarik gabe. Komunikazio eta iragarpen horretan ere, irudiak sekulako garrantzia duenez, proba iragartzen duen bideoa ikustera pasako gara, hori bai gogorarazi, bideoaren ondoren oraindik enekok beste hainbat ohar eta gomendio eta xehetasun aipatuko dizkigula aurkezpen hau amaitu edo bukatu aurretik. Baina guzti horren aurretik ikusi dezagun proba iragartzen duen bideoa. Bi egun barru, gutxi gora bera, uztailaren 5ean, datorren larunbatean izango da mitinaren txanda, atletismo eliteko, atletismoa ikusteko aukera izango da Urdizian, eta eneko azken oharrak, gomendioak eta larunbatera bitartean garrantzitsuak gogoan izan behar direnak aipatzeko garaia da. Bai, lehenik aipatu bihar Ordiziko plazan, edukiko dugu arratsaldeko 7etan, atleta nabarmenenekin edo, hori hitzaldi txiki bat, edo plazan, bertatik bertara ikusteko aukera edukiko dute, galdera batzuk egingo zaizkie, eta jendeak atleta hori gertu ikusteko aukera izango du bihar 7etan Ordiziko plazan. Gero aipatu baita, mitina zuzenean ikusteko aukera izango dela, ETV baten, 9:00 aurrera, 9:00 10:30 lehen esan bezala, mitineko proba garrantzitsuenak izango diren ordu hortan, ETV baten zuzenean ikusiko da. Gero baita Txindoki Atletismo taldearen YouTubeko kanalean oso osorik ikusiko da, 6:30 aurrera. Baita European Athleticseko YouTubeko orrialdean ere ikusiko da, Europa mailako difusioa izateko eta ingelesez lehenengo aldiz ikusi ahal izango da. Eta gero Goierri Telebistan ere ikusteko aukera izango da. Aipatu baita sarrerak salgai daudela, gure webgunetik erosi daitezke, edo egunean bertara joan da ere erosi daitezke. Eta gero oraindik aipatu gabe utzi gauza bat, aurten ere izango dugula iaz eduki genuen erbi sistema, argi sistema erritmoa markatzeko, nolabait iazko berritasun nagusia izan zena eta hoi hartzun gehiena eman ziguna. Atleten erritmoa markatzeko argi sistema bat jarri genuen, eta aurten ere izango da, eta espero dugu horrek atletei laguntzea marka onak lortzen. Eta horixe amaitzeko eskerrak eman, hemen dauden ordezkariei, Ordiziako udalari, Laboral Kutxari eta Beasaingo udalari, eta hemen ez dauden beste guzti ere bai,
behaien laguntzari gabe hau ezin daiteke egin, eta horrelaxe izan dadin, eta eskerrak, benetan. Bueno, itzordua, hortxe, Eneko Agrezabal, Txindoki Atletismo taldeko presidentearen itzen ondotik, itzordua, datorren larun batean, uztailaren 5ean, arratsaldeko 6:25 gutxi gora bera hasiko da mitina bertako korrikalarien probekin, eta bihar ostirala, uztailaren 4an 7etan, Ordiziako herriko plazan, aurkezpen herrikoia, bertan parte hartuko duten atleten aurkezpen horren aipamenarekin geratzen gara, beraz besterik ezpada, hortxe Altamira estadioan espero zaituztegu, bertaratu nahi duzuen guztiontzat, eta gainerakoek badakizuen ondik jarraitu dezakezuen pantalla bidez proba hau. Besterik gabe, agurtzea eta bertan ikusiko garelakoan, horixe da geratzen zaiguna. Ongi izan eta ordura arte.